hasi da eta dagoeneko Aitorrek eta Iñakik deklaratu dute. Aitor eta Iñakik deklaratzeaz gain, hainbat akusazioaren testiguk ere deklaratu dute. Bideokonferentzia bidez egiteko zen deklarazio bat ezin izan da burutu eta beraz epaiketa bihar amaitzeko geratu da. Defentsak aurkeztutako argudioek argi utzi dute bi gazte hauen errugabetasuna. Torturan oinarritutako epaiketa zela argi geratu da, nahiz eta poliziek haien deklarazioetan hori ukatzen saiatu dira. Iruñerritik jende andana jaitsi da, epaiketa honetan gazte hauei babesa emateko eta bihar epaiketa amaitzea espero dugu.